Oiartzun herri euskalduna dugu, oso euskalduna, eta gainera erabilera ni uste normalizatua dagoela arlo gehienetan, ez? Hau da, kalean euskeraz hitz egiten dugu, ikastetxeak ere euskaldunak ditugu, udala ere euskeraz bizitzen da, eta gio baita ere udaletik bultzatzen dugu plan berezi batzuk, ez? Hau da, normaltasuna hori leku guztiak iristeko. Egiten ditugu merkataritzakin plan bereziak, enpresa handitan ere bai, euskara planak bultzatzen ditugu, baina lan mundu honetan errealitate batekin topatzen da, ez? Enpresa txiki asko daude Oiartzunen, 500 baino gehiago zazte, 3000 langile kopuru ere bai, eta hor zailtasuna dira txertatzeko euskara plan zabala hori, ez? Bai ekonomikoki, bai lankarrengatik lan, eta horregatik lanin egitasmo hau prestatu dugu, ez? Momentotan badaude gaitasunak eta badaude asmoak jauzi bat itxeko. Neuztetan da daukagula impresioa Euskadi Bizi Berritze prozesuan bide gurutzaren asko esartu nahi da, eta momentu delikatua dela, aldi beren aukeraz betetako momentua. Baten batek krisi aktiboa deitu dira eta nahi gustatzen zait. Krisiak adierazten du, badaude zertaz kezkatu, baina aldi beren aktiboak esan nahi du, kezkatzen ari garela eta bilatzen ari garela bide gurutzetik, ja, ze bide berri behar den nortik gara. Hortu, zentzu dutan, momentu oso polita da, kezkagarria bezain polita. Lan mundua erderaz ere ikizen eta antzeko jarraitzen du. Lan mundua zoritxarrez erdalduna da, baita Oiartzunen ebai. Egia badare, hainbat euskalduntze prozesu eman diela, hainbat enpresa euskaldundu dira, baina borondatean oinarritutako prozesuak izan dira eta bereziki herri ekimenez edo langileen iniziatibaz. Egia badare, enpresari batzuk ere sustatu izan dutela euskara lan munduan. Etorkizunean ikusten ari gara, bai ikaslego aldetikan, euskara gehiago eskatzen dutela, bai ikasteko garaian eta adierazteko garaian, eta enpresak ere bai formularioak eta eskatzen dizkigunean gehiago eskatzen digutea beti daukatela monitoreren bat edo euskara dakitena, eta errezago suertetzen ari zaigu ikasleak kokatzea euskara dakiten enpresekin. Egungo egoera euskarari dagokionean enpresa munduan, ez dakite oso ondo zein den arrazoia, baina iruditzen zait euskara ez dela edo enpresa ez dela euskararen erabilpenaren aliatua. Eta pentsatu nahi dut etorkizunean hau aldatu daitekeela, eta egia esan lanin bezalako proiektuak eta instituzioek eman ditzaketen laguntzen bitartez, pentsatu nahi dut beste normalizazio bat egongo dela euskararen inguruan, baita enpresan ere. Etorkizun hurbilean lan mundua euskalduna ikusten dut, langileon hizkuntza eskubideak bermatuta, instituziotatik politika publikoak sustatuz lan mundu euskalduntzeko, eta gustatuko litzaidake lan munduan eragiten dugun subjektuen arteko akordioak egotea lan mundua euskaldundu dadin, uste dut ezinbestekoa delako. 55 urtetik beherako belaunaldia, orain eta orain ikastetxetik ateratzen nahi dana, erabat euskaraz formatuz ateratzen nahi dela. Gai gea, edozer gauza euskaraz egin ahal izateko. Eta gainera aktibo, ze Wikipedian, 1984 hizkuntzetatik euskara 57. da. Dertzen euskararen 93%a presteola hipoteka diferentziaren punterdi bat gehi ordaintzeko zerbitzua euskaraz jasotzeko. Claro, nire jefe kutxan Filipo dut. Ostras. Alkanpon bezeroekin tratua hurbila izatea nahi dugu, eta euskarak horretan asko laguntzen du. Baita ere horregatikan hipermerkatuan euskara normalizazioaren aldeko apustua egin dugu. Gainera langile euskaldunek asko eskertzen dute barne harremana euskaraz egin ahal izatea, eta euskaldunak ez direnek ikasteko eta praktikatzeko aukera asko baloratzen dute. Euskararen erabilera enpresan arteko harremanaterako beharrezkoa. Beharrezkoa elkarren arteko sortzen dulako, empatia sortzen dulako, eta horre balore bat ematen dio. Eta azken finean jakin behar dugu euskara erabileran eta enpresarentzako errentagarria da. Errentagarria sentio guztietan komertzialki batez ere laguntza handia delako. Eta badira enpresak,
hori ikusi dutenak. Niretzat, adibide paketenetako izan zen Firefoxa atarazutenean. Gaur kontatu zidala, zian, software librea erabili ezkero, eta nor bere hizkuntzara lokalizatzeko aukera eskaini ezkero, merkatua irabaziko zutela. Eta gaur eguna, gaur da eguna, Firefoxa gehiago, konputagailu gehiagotan erabiltzen dela bereziki Europan, Microsoften nabigatzailea Explorer nabar nintiola. Logoa, guretzat oso, oso polita da, oso zen guratxua. Bai? Guk hasieran kontatu genean, hori sortze ordu lan egiten ditugula, normalean, 40 urte edo gehiago, eta holako kontuak, eta horren berak hartu zuen, eta fijatzen ari gazete, 24 kuadratxo daude, eta horietako 8 gorriz daude, bai? Bueno, lehenengo irakurketa da, hori, ba, gure ideia hori 8 orduak, euskaraz lan egin alizatea, baina, berak beste buelta bat eman diotea, nire uste dut oso, hor dagoela indarra, bigarren buelta horretan, da, hau, hori hartungo, industrial gune baten planoa izan daitekeela. Eta plan horren, erdian, muinean, bihotzean, dobe, sortze enpresa euskaraz lan egiten dutenak. Eta, justut, irudi honek labur biltzen duela egitasmo honen asmoa zein da. Udaletikan helburu nagusia dugu bultzatzea euskararen normalizazioa. Orain arte lehen dugu eta apustu horrekin jarraitu nahi dugula adierazien ez. Eskerrik asko etortzeagatik batez ere. Euskara planak eskaintzen genituen enpresa handitan egoki izan zitezkenak, merkataritzako egitasmoare fuerte dakago Oiartzunen, baina hor erdian gelditzen zinaten beste enpresa guzti horiek iruditzen zaigu ez dela gehiegin, ez hemen eta ez hemen dikampo, eta alde hortatik bizkat esperimentua izango da gurea, eta gonbidatzen zaituztet ba, esperimentu hortan protagonista izatea.